berri horiek behar dutena da bultzada bat, aukera bat. Kasu honetan ematen zaiena da 3 kontzertu emateko aukera, ordaindu egiten zaie, bideo promozional bat egiten zaie, kasu batzuetan gainera banda importanteen teloneroak izateko aukera ere ematen zaie, eta tira horrek, badu balio bat beraientzat, ez da dira izan kontzertu bakar bat, eman bolo bat egin eta hortan bukatu, baizik eta zirkuito baten barruan sartu, ez. 30 bat musikari eta aktoreren lana Katapulta Ziaurti eta Gipuzkoa osoan zehar zabalduko dute. 3 kontzertu, oso ondatorreko zaizkigunak ez, azkenen jira txiki bat egiteko Gipuzkoan, baina bestalde oso aukera ona da bisibilitatea lortzen dezulako. Nik uste dutena gaur egun erraminta gehiago daudela, erresago dagola, zure lanak aurrera ateratzeko, erakusteko, publizitatea egiteko, leheno dena zen askoz zailagoa, egiten zait. Profesionaltasunari begira, nik uste dut bultzada garrantzitsua dela, plataformak honek egiten dagoen aleginak, zentzu hortan baloren bidea, eta azken batean, emungo duen kontzertuak edo, seguramente oso ondo prestatuta gongo diala, Gipuzkoa mailan, segurani harreria hona izango dela, eta oso pozik. Irutzen zitzaigun importantea zela estena zirkuito urbano bat martxan jartzea, Donostitik haratago, eta balorean jarriz, hainbat esparru askotan zailtasun izugarriak dauzkatenak programatzeko, eta batez ere atentzioa deitzeko bere programazioaren inguruan, eta jendea erakartzeko bere herritik haratago. 3 urte hauetan egongo dela eboluzio positiboa, ez? Lehenengo urtean izen ematen zuten artista gehienak Donostialdekoak ziren eta gutxiago probintziakoak. Eta ja lortu dutzen ari gara, aurten inskripzioetan Gipuzkoa herri ezberdinetako jendea apuntatzea, ez? Hor aldaketa handia egon da. Guk hori nahi dugu. Jendea joatea bere gertu daukan herrian edo ondoko herrira joatea, emanaldi polita bat ikustera, ez? Edo musikakoa edo arte eszenikotakoa. Orduan pixka bat sakabanatuta egotea, ez egotea kontzentratuta toki baten. Ez da bat ere erraza musika ala arte eszenikoak afizio dituenarentzat urrats bat gehiago egin eta eszenatokietara igotzeko aukera izatea, eta Katapulta honek bultzada hori ematen die musikariei. Nik uste faktore asko daudela, ez? Egiten dutena talde batek nonbaiten jotzeko ez da erreixa, eta talde asko gaude geroz eta gehiago. Orduan alde hortatik honek bai ematen dizu seguridade pixka bat. Badakizu kontzertu batzuk joko dituzula, eta estenan toki bat badakoazu. Nire kasuan, batzutan esfortzuak eta sakrifizioak inbidea kontzertua topaiteko, baina olako plataforman bidez dana errazo gala, ez? Badaude nik uste feitxa konkretu batzuk edo kontzertu mota batean publikoa beti hor dagoena, baina gero talde txiki edo, zirkuitu underground dago baten, publiko hori ez da oso fidela, orduan zaila da baita ere estena egonkor bat egitea publiko mota honekin, baina dagoena nik uste dut. Arrakala handiagoa izaten da arte eszenikoetan, badago tartea antzoki eta kulturretxetako eszenatokien eta bestelakoen artean, eta apalagoa izan da deialdi honetako parte hartzea. Hemen Gipuzkoaldean, bi munduetan mugitzen dira. Daude, hasi berriak, ez daukatenak igual oraindikan lan propioak, lan propioak, eta gero besteak daude beste puntzo batean agian profesionalak, eta daudenak oso mamituak, ez? Egia da arrazo gehiago dauzkagula musikan baino arte eszenikoetan, antzerkian, mikroteatroa eta bar, baina tira hortan, azpimarra berezia egin beharko dugu datozen deialdietan. Mugimendua badago hor, ez dakit, underground, subterranean dagoen zerbait arte eszenikoan askotan ez dela ikusten, ez dela piktoria genetik edo kulturetxeetatik daudenak, eta baita ere bere lekua badakatela arte eszenikoetan eta Gipuzkoan, noski. Agian Gipuzkoan falta dena da arte eszenikoentzako gira bat, plataforma bat hartzea eta herri ezberdinetatik ezagutaraztea arte eszenikoetan egiten dena. Artistek ez dute emandako aukera hutsean geratzerik nahi. Formato akustiko bat, ez?
batzutan igual elektrikaz, baina bakarlari bezala. Eta bueno, nire azkenengo diskoko abestisa presentako, barriren bat seguruenik, eta bueno, formato intimoan edo eskenikot abestionik. Gure soinua nahi dugula erakutsi ez, taldeko kideak bai gerala oso ezberdina bakoitza bere musika estilotik dator, eta sortu dugun konbo musikala nik uste berezia dela eta pixkatori nahi dugu erakutsi, eta jendearen erantzuna gehien bat nahi dugu jakin ez, aber nola sartzen den.